Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Ordu gutxi falta dira korrikaren amaierarako. Igandean agur esango diogu edizio honi. Hori bai, agur esan aurretik mezua deskubrituko dugu. Euskararen aldeko ekimen honek une hunkigarri ugari oparitu dizkigu beste behin. Eta ez dizuet gezurrik esango, amaiera gerturatzen ari dela jakiteak pena puntu bat ematen dit. Arratian jendetza dabil korrika, aprobetxatu ditzagun beraz azken egunak. Eskura hori ere bagara, sorgin baten azken kanta itoizko kaletan. Zer gara euskara beraz bagara, Maxux eta Ramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Xiberutikan mendebaldera. Korrika bezalakorik ez dago, baina historian euskararen aldeko ekimen ugari egon dira, gogoratzeko modukoak gainera. Horietako bat gaurko egunez gertatu zen eta zuekin elkarbanatu nahi dugu. Gaurko egunez 1976ko martxoaren 27an 24 orduak euskaraz izeneko ekimena egin zuten zenbait irratik Donostiako Anoetako belodromoan, non 24 orduko euskarazko irratsaio bat eskaini zuten. Parte hartzaile guztiek euskaraz hitz egin zuten, Julio Caro Barojak eta Jorge Oteizak izan ezik. Ekimenaren atzean Jose Mari Iriondo, Jose Mari Otermin, Jose Ramon Beloki, Carmelo Otaegi, Txaro Arteaga, Iñaki Zubizarreta eta Nikolas Alday egon ziren beste batzuen artean. Euskal Herrian euskaraz, nahi dugu hitz eta jolas, lan eta bizi euskaraz eta hortara goaz. Bada garaia noizbait ezagun, guda hori gal edo irabaz. Zabala bideak eta aireak, gure hizkuntzak har dezan arnas. Egin ahal izateko Gobernu espainolak argitaratutako hizkuntza regionalen dekretua zelakoan oinarritu ziren. Eliza Katolikoaren babesarekin Donostiako, Iruñeko eta Bilboko herri irratiek egin zuten ekimena. Euskalduntzeari eta alfabetatzeari, poesiari, folkloreari, komunikabideei, ekonomiari, arantzadi eta ikerketari, margolariei, eskulturagileei, liburuen argitaletxeei, antzerkiei, nobela eta saiakerei, bertsolariei, kantariei eta diskoetxeei buruz aritu ziren besteak beste egindako 13 mahai inguru desberdinetan. Pentsa Euskaltzaindiaren bilera eman zuten zuzen-zuzenean eta bilera hartako esaldi bat ekarri nahi izan dugu gurera. Irratiak baditu bere muga eta ahuleziak, entzun egiten da, ez ikus. Hala ere, belarriak gizonarengan badu indar ere kemen. Eta askotan ikusten ez dena, ikus ez daitekeena irratiak etxera daramazu. Hitzak belarriz ezartzen dizkizu. Horrek garrantzi handia duela nabari da, zalantzarik gabe. Irratitik deika, munduko bazter guztietara, musikak astindu dezake hiritarri osoak. Irratitik deika, gizakiaren bihotzetara, abestiek behingoz salatzen dute gure miseria. Jo. Jardunaldiari amaiera emateko Donostiako Anoetako belodromoan une hartako euskal kantaren abeslari eta talde garrantzitsuenek kontzertu erraldoia egin zuten. Jean Michel Bedaxagar, Benito Lertxundi, Xabier Lete, Lourdes Iriondo, Peio Hospital, Pantxo Akarrere, Mikel Laboa, Gorka Knorr, Ibai Rekondo, Gontzal Mendibil, Lupe, Artze Anaiak. Belodromoa jendez gainezka zegoen bai eraikinaren barnean eta baita kanpoan ere. Eta Joxe Mari Iriondo kazetariak honela deskribatu zuen eguna, ahotsak.eus ekimenerako. Orduak euskaraz, bueno, lehenengo hor idea hori gehiena landu zuena Joxe Ramon Beloki izan zan. Joxe Ramon Beloki izan zan horren aita nagusia. Eta zan, alegia, euskera hutsian emititu zitekeela demostratu nahia. Eta jakina, egun hartan egin zan programazioa euskera hutsian ez dago egiterik urte osoan. Baina egin genuen egin zan ahalegin handi bat. Eta horren inguruan daude mila anekdota. Esate bateko 24 ordu euskeraz egin zian, 24 ordu horietatik erderaz egin zan bakarra. Diario Hablado de Radio Nacional, ordu bitartako, eta Diario Hablado de Radio Nacional hamarretako, eta bi elkarrizketa, Julio Caro Barojakin egindakoa eta Oteizaekin egindakoa. Horiek gaztelera dotorien egin ziren horiek. Gainerako dena euskeraz egin zan. Eta hori jaialdi eder batekin amaitu zan, jaialdia, pentsatu belodromoan, Anoetako belodromoan, kanpoan jende gehiago gelditu zan, barruan zegoen baino, asko zan. Eta kanpoko jendearen tartien beste zeuden, grisak. Grisak. Grisak orduan eta grisak azken aldian. Tira, belodromoa aipatu duzu, belodromoak Telesforo Monzon ekartzen dit gogora. Eta hara hemen Telesforo aipatzen duen gertakari bat. 1981ko martxoaren 27an Jose Antonio Agirre lehendakariaren gorpua Euskal Herrira ekarri zuten. Donibane Lohizuneko elizan egin zioten hileta eta behia Telesforo Monzon eta Maria Josefa Gonuzaren etxean egin zuten, jendetza pasa zen bertatik. Hego Euskal Herrian ere hainbat izan ziren egun hartan lehendakari erbesteratuaren omenez egindako hileta elizkizunak. Donostian 8.000 lagun bildu ziren poliziaren begiradapean eta Sestaon elizkizunera joan ziren batzuk cara al sol abestera behartu zituzten Francoren guardiek. Bere omenez Donostiako Urgul mendien ikurriña paratu zuten xingola beltzarekin. Gernikako arbola da bedeinkatua, Euskaldunen artean guztiz maitatua. Gernikako arbola da bedeinkatua, Euskaldunen artean guztiz maitatua. Eman da zabaltzazu munduan frutua, adoratzen zaitugu arbola santua. Eman da zabaltzazu munduan frutua, adoratzen zaitu. Ba, xingola beltz gehiago beharko ditugu, eh? Gaurko efemerideak ilun xamarrak dira eta. Gaurko egunez, 1944ko martxoaren 27an, Angelu eta Miarritze bonbardatu zituzten hegazkin estatu batuarrek. Bonben xedea nazien kontrolpeko azpiegiturak eta batez ere Parmako aireportua suntsitzea ziren. 150 zibil hil zituzten ordea, 250 zauritu eta 375 etxe suntsitu. 1940ko ekainaz geroztik Ipar Euskal Herria bitan zatituta geratu zen. Donibane Garazitik gora nazien menpeko lurraldea zen eta behera bitxiko erregimen kolaborazionista frantziarraren menpekoa. 1942ko azaroan Alemaniak Frantziako estatu osoa okupatu zuen, eta ondoren etorri zena ondo ezagutzen dugu. Geroztik hor nabil, arantzetan dantzan, ezinezko amets sortzaile. Urrezko txanpon bat emango nuke, sorgin bat bilaka baneri. Ezina egikor aldatzeko aina, gezurra bihurtzeko egi. Zer den ona edo zer ote den txarra, jakin beharko nukelarik. Sumendi gainean. Eta beste bat, gaurko egunez 1971ean Boluetako krimena izan zen. Javier Batarrita Elexpuru hil zuen Espainiako Guardia Zibilak errepideko kontrol batean. ETAko kidea zelakoan nahastuta buruan tiroa eman eta ondoren beste 48 tiroz josi zuten. Auto berean zijoan Martin Ballesteros larri zauritu zuten. Garaiko agintari frankistek zoritxarreko istripu izendatu zuten gertakaria eta ez zuten inoiz inor zigortu. Boluetako krimena gisa bataiatuta geratu da jende askoren oroimenean. Espetxeetan nahiz segadetan, ustekabeko tiroketetan, eraitsiak eroriak. Minak ez al du min ematerik, nori egiten dio kalterik. Haritzaren memoria. Mendira eraman zaitu. Gertakari hauek guztiak aipatuta, gaurko saioari hasiera emateko moduan gaude. Zein da eguneko menua? Ba, Josune Velez de Mendizabal izango dugu gurean eta sortzailearekin badakizue gai asko lantzen ditugula minutu gutxitan. Eta antzerkiaren nazioarteko eguna da. Ekimen ugari izango ditugu gure herri eta hirietan eta urtero bezala Donostia Antzerki Saria emango da gaur. Honen atzean daudenekin eta aurtengo irabazleekin hitz egingo dugu. Nahia Alkorta ere gurean izango da, sexu eta ugalkortasun eskubideen inguruan ariko gara berarekin. Ah, eta arte eszenikoen agenda ere prestatu dizuet, eh? Noski. Entzuleok, ba gaur martxoak 27 ditu eta ostirala da gure kafe makina martxan eta gure hemen prest hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, Naiz Irratian zarete. Zuekin entzuleok Oihana Maritorenagen be, egun on. Egun on. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandi, egun on. Egun on. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1154garrena du, martxoak 27, goizak 10:20 eta gu hementxe 3, hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete, Naiz Irratian. Erabaki nuen tinko ta fermoki, ez zitzaidala gertatuko. Maitasun saretan ez nintzela berriz uste gabean eroriko. Gaurko sarreran entzun dugu Anje Dualde eta kantu honek pixkat gogoarekin utzi nau eta erabaki dut gaurko saioa gogoaren baitanekin abiatzea. Geroztik hor nabil, arantzetan dantzan, ezinezko amets sortzaile. Urrezko txanpon bat emango. Eta maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurkoa, hemen gure txatean bota dute. Egun on, gora ostirala eta gora oporrak. Hombre, oporrak, oporrak, guk oraindik oporrik ez daukagu. Zuk bai Gorka, Gorkak igual ja dauka, zera, erromatarren zubi zahar horietako bat, akueduktoa. Gaur antzerki eguna, antzerkia egiten dugunok ere, ba, ze poza horrelako egunetan. Edita Brokosek egun on. Nire maite duta da asteburun lana eta festa. Bueno, denetarik gaur antzerkia ikustera noa, bihar Korrika grabatzera. Bueno, ba, plan borobilak dauzka hemen Gorkak, eh? Dantzan 56koa. Eta nik ere dantza egin dut sofatik. Jo, oporretan sofan gu entzuten kafe hartzen. Erabili. Eta dantzan zu baino hobeto dagoena, oso ondo dago Gorka. Pasatzen zait gogoaren baitan. Geroak zer dakar ez dut. Zein da zure maite dut horiena? Bueno, ba, aipatu egin beharko dut, ez, gaur antzerkiaren nazioarteko eguna izanik, ba, asko maite dudala, ez? Antzerkia eta batez ere antzerkiak gizartea eraldatzeko duen gaitasun hori nahiz eta batzuetan agian ez dugun ikusten edo jende askok ikusi nahi ez duen. Baina ez nentorren maite dut horrekin beste batekin nentorren eta maite dut ez batekin ere bai. Maite dut antzerkia aipatu dudan bezala eta antzerkia egiten dugun taldea, ez? Nik uste dut antzerkia ere ekipoan egiten dela eta aste honetan eduki dut aukera errodaje txikitxo batean egotekoa eta berriz ere sentitu dut ekipo sentsazio hori errodajeetan antzerkia baino askoz ere handiagoa izaten da, ez? Ekipoa edo atzean dagoen jendea eta uste dut ahaztu egiten ditugula batzuetan, ez? Eta denon artean sortzen direla gauza horiek guztiak eta uste dut hori aipatu behar dela. Maite dut talde sentimendu hori, akaso nere beste lan batzuetan sentitzen ez dudana, ez? Ba, irakasle gisa adibidez gutxiago bakarrik sentitzen zara, ez? Zentzu batean, baina gustatzen zait talde horren parte sentitzea. Badago maite dut eza ere pixkat honekin lotua eta da azken aldian, ba, primeran plataformarako euskal ekoizpen asko sortzen ari dira, ez? Telesail asko, atal gutxi dituzten telesailak, eta bar, oso oso pozgarria iruditzen zait hori, eta egin beharreko zerbait. Baina badago hor atzean zerbait, euskal produkzioak, euskal ekoizpenak dira, baina gero joaten zara rodajera eta gazteleraz hitz egiten da. Eta hor uste dut badagoela zerbait landu beharrekoa, agian esleipenak egiten direnean baldintza bat izan beharko litzateke nire ustez pixkat garbiagoa edo euskera bermatzea, eta ni errodaje hontan lantaldearekin egon naiz zoratzen, iruditu zait kriston lantaldea, leku ezberdinetako jendea zegoen, eta oso, oso, oso profesionalak eta oso gustura, baina egia da, lana ezin euskeraz egitea, hemengo euskaraz ekoizten duen, etxe batentzat edo emititzen duen etxe batentzat, gogorra egiten zaidala aldi berean. Aktorea jakina, euskalduna ginen, baina ez dakit beste departamenturik ote zegoen, guztiz euskaraz egiten zuena. Esango nuke askotan gaztelera hutsean egiten zutela. Zuzendaria ere euskeraz, bai, baina bestetan ez, eta zoragarria egon naiz, eta iruditu zaizkit, eta zoriondu ditut beraien lanagatik asko. Baina ezin euskeraz errodatzea hemen ETB-rentzat, gogorra egiten zait oraindik, eta uste dut ekoizpen guztietan gertatzen dela, eta ez dakit hori nola zaindu beharko litzatekeen edo nola uste dut bermatu. Ba, erabat ados Oihanak, ekarritako analisiarekin edo iritzi maite dut horrekin. Gorkak eskatu digu jartzeko Muganen, berriena, eta hauxe da, geratzen dena. Hitz berrietan, lur berrietan, zurekin. Bi begietan, arnasten duzuna. Goiuri Zeizarandia, zein da zure maite duta? Ba, gaur, goizean, esnatu nahi izanean, ba, nuen lagun talde bateko WhatsApp taldean, ba, lagun batek, Julenek bidali duela Tokixaren, bideoklip, berri bat, No Margin Part 1, Bizu Bizu izeneko bideoklipa, eta han non ikusten dugun bideoklip horretan, ba, Francoren garaian euskerak jasandako jazarpena, agertzen dela. Eta bueno, ba, Nik egia esan ez nuen espero ez, horrelako, bueno, bideoklipean Tokixaren musika berriaren bideoklipean, ba, horrelakoak ikusiko genituenik, eta bueno, horrez gain baita ere, bera rugbiko jokalariak ere agertzen dira, eta aizu, ba, bideoklip polita iruditu zait, eta horixe ekarri nahi nizuen zuei. Ba, nere maite dut eza ez dakit zer den, bueno, atzo Gasteizen jo genuen, Izaskun Arrue kulturgunean, bai postal kolekzionistak eta baita esan ezinek entzulea konturatuko zen egun hauetan nere ahotsa ez dagoela bere onenean. Ah, eh? Baina bereziki, ba, kantatzeko oso gogorra egin zitzaidan atzoko kontzertua. Agian inoiz eman dudan kontzerturik gogorrena izan zen. Eta ziurrenik entzuleak nik sentitu nuenaren oso ehuneko txiki bat sentitu edo igarriko zuen, baina oso sentsazio ezerosoa da, pixkat min fisikoaren mugan kantatzen ari zarenean, zure seno paranasalak buruan dauzkagun kantatzeko espaziotxo horiek mukiz beterik daudenean eta zure ahotsak ez duenen tokia topatzen, eta are gehiago, eta hau ez nuen inoiz imaginatu, zure burua entzuten ez duzunean, ze mukiek hor ere eragiten dute, eta are gehiago eragiten dute kantatzen ari zarenean. Alegia, zure ahotsak nolabait okupatzen du hor barruan espazio bat, eta gutxi dagoenean, entzumenak hori nolabait galdu egiten du. Beraz, wow, kontzertu oso ezerosoa izan zen, kosta zitzaidan asko egotea, egon behar nuen tokian, nolabait oholtza baten aurrean kontzertu bat defenditzen, eta egia esan ja nire Arantzabek kantatzen duen eta kantatzen dugun bezala esan ezinekin, ba nuen jakin hobeto egiten, baina zegoena eman genuen, eta aizu, horrekin aurrera egin egin genuen. Baina bai. Kafe bat zor didazuna. Benetan. Lengoak, lengoak ziren lekuetan. Segi, segi, Goiuri. Mukiak ditugu sudurrean. Oso ondo haizea, eh? Bai. Pixka gehien nahi zu? Ez, ez da beharrezkoa. Seguro. Seguro, ez da beharrezkoa. Ez da beharrezkoa. Bai. Aizue, bagoaz korrikarekin bat egitera, maite dutak amaituta. Eren sugeren itzala, Santa Grazia. Goizeko 10:31 azken egunetan egunero Garazi Castaño lankidearekin, aritu gara nolabait bat egiten, korrikaren buruarekin, korrikaren azken ordukoarekin, non zebiltzan eta zertan zebiltzan, baina ingurumari horretan ere ibili da gure lankide Zaloa Badiola, eta gaur poliki poliki, korrika agurtzen ari den, horretan, berarekin ere bat egin nahi genuen. Zaloa Badiola, egun on eta ongi etorri bigarren kafera. Zer moduz zaude? Ui. Triste dago Zaloa, Goiuri. Nabari zaio, eh? Ulertzen dut. Bai. Ulergarria da. Zaloa, triste ez dago, baina bateria aurreztu eta optimizatu behar duena Garazi Castaño lankide da. Beraz, geratu hor gu entzuten eta Garazirekin bat egingo dugu, segituan gara zurekin bueltan, Zaloa. Garazi Castaño, egun on zuri ere. Bai, Garazi, entzuten ari gara, entzuten genuen hor norbait oihuka eta usten genuen audio hori sartu nahi zenuela edo bera entzutea nahi zenuela, baina bueno, txipi txapa, txipi txapa. Badirudi konexioa galtzen ari garela une honetan gure lankide Garazi Castañorekin. Bueno, zoritxarrez, egoerak hauek dira, Arratia bere izenak ondo adierazten duen bezalaxe bailara bat da, arratia bada, eta bertan estaldurak justu xamarrean harrapatu gaitu oraintxe, baina entzuleok gauza bat esango dizuegu. Norbaitek powerbank kargatu bat oparitzen badio Garazi Castaño lankideari korrikako furgoneta horretan, guk bialiko diogu bigarren kafeko opari bat. Oh, ze Eta powerbanka noski itzuliko diogu, eh? Powerbanka itzuliko diogu. Baina powerbank hori itzultzearekin batera, bigarren kafeko bai, euskal kultura set bat oparituko diogu. Bai, Garazi, ari ginen kontatzen entzulei norbaitek powerbank kargatu bat oparitzen badizu, gero guk powerbank hori itzuliko diogula eta bigarren kafetik opari bat bialiko diogula. Badazpada, ea zortea dagoen. Ez dugu lortzen ba, bat egitea Garazi Castañorekin, Zaloa Badiola telefonoaren bestaldean daukagu, ez dakit Zaloak entzuten gaituen. Zaloa, egun on berriro. Zalantzarik gabe. Bai, zalantzarik gabe. Aizu, Zaloa, ari da Garazi kontatzen, zein, uste dut Garazi entzuten genuela berriro, baina ez dakit askorako entzungo dugun, edo tira, Zaloarekin jarraituko dugu eta Garazik estaldura egonkortzen dela ikusten baldin badu, bat egin dezala edo sar dadila gure gainetik, inongo arazorik gabe, baina Zaloa, aipatzen genuen logistikoki, ez dakit, bateriak kargatu, kazetarien arteko elkarlana, egun oso ederrak, egun gogorrak, intentsitate handiko egunak, nolabait korrika jarraitzen aritu zareten guztiontzat, eta era berean logistikoki konplexu xamarrak ere bai. Ba, aizu, agurtu aurretik Zaloa galdetu nahi dizugu, ez dakit, momentu bat eskatzea gehiegitxo izango da, beraz, podium bat eskatuko dizugu azken aste honetan, azken egun hauetan bizitakotik, ze hiru momentu nabarmenduko zenituzken guretzat. Ez da galdera erreza, baina hortxe botako dizut, nolabait, zure momentuen podiuma edo zein izan den korrika honetan zehar. Aizu, Zaloa, ba eskertzen dizugu guretzat tartetxo hau hartzea. Hau da kazetaritza entzuleok, eta egia esan, oso eskertuta hemen bigarren kafetik, Garazi Castaño lankideak egunero, gaur Zaloa Badiolak, Joara Aizpuru bat hor tartean nolabait, lan tekniko hori bideratzen, ba, korrikaren burutik, Donostiako estudio zentraletara eta handik Tolosako bigarren kafearen gure estudioaino helarazteko, eta egia esan den dena kontatzen hasita entzungo zenuten hor, ba Zaloa Badiola gidatzen doala Donostiara, kazetaritzak horrelako, tempoak eta abiadurak dakartza, baina kazetaritza ere bada gidatzen zoazen bitartean, eta noski segurtasun neurriekin eta manos libres delako horrekin, arituta, ba kontatzea zer izan den korrika. Beraz, bejo deizuela, Garazi eta Zaloa, eta ea datorren astelehen o asteartean oporrak hartu aurretik, gurekin bigarren kafean, ba korrikaren, ez dakit, gorabehera guzti hauek lasaiago eta kontatzeko kafetxo bat hartu dezakegun. Eskerrik asko, Zaloa. 11 bateko 11 egiten dute urrunago joateko. Entzuleo goizeko 10:43, segituan 10:44 izango dira, den dena esaten hasita, eta gu bagoaz, ba, Gasteiz aldera, gaur korrikak Gasteiz ere zeharkatuko du, eta atzo gu Gasteizen ibili ginen, beraz, zer esango dizuegu, gustora egingo dugula segituan saltoa, Josune Vélez de Mendizabal eta B soinuak entzuteko. Ni eta zu, zu eta ni, bat eta bat, bi gara gara bi, goazen korrika hamarrei segika, bat eta bat 11 zutan, ni eta zu, zu eta ni, bat eta bat, bi gara gara bi, goazen korrika hamarrei segika, bat eta bat 11 zutan, ni euskara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Josune Vélez de Mendizabal, Gasteizetik, gurekin ere zuzenean, egun on. Entzuten gaituzu, Josune? Bai, hementxe nago. Egun on danoi. Egun on, be soinuak zuekin hementxe Naiz Irratian. Berriak dira horiek, ala, zapatillak. Eh? Zapatillak. Bai, zapatillak propio estrenatu ditut. Ja, hau hotelekoa dira. Eta zurea guapoa da uste. Ja, nireak konpartitu zizkidaten urte betetzean eta bai, oso erosoak dira, de perrito. Bai, ojo geho, galderak ingo izkizuetela zapatilan inguruan, eh? Osea, importantea da. Ja, bilatu beharko diogu buelta kulturari, zapatilla, horrelako zerbait. Hodei Arregi, Ane Guevara, Eiara Irazusta, Idoia Tapia, ni neu ere esertokian eta etxeko giltzandra, ba, Maite Aizpurua, zapatiletan bai, sei emakume sortzaileok etxeko giroan. Oholtza etxeko egongela balitz bezala, horrela agurtu ditugu biak. Baina ze bi, nortzuk, a ber. Bueno, ba, bai, batetik Zurrunbilo, Euskarazko arte eszenikoen 11. edizioa, eta bestetik antzerkiaren nazioarteko eguna, bezperaz, izan da ere. Izaskun Arruen izan da topaketa. Ai, itxoin barkatu. Ez, izan zen atzo, bai, baina oraindik apenas gau loaldi bat besterik pasa ez den ordu eskaseko tarte honetan, ba, ekitaldiaren oihartzuna entzun dezaket nere be barruan. Kafea zor didazu izena du kantuak, gure bigarren diskoan dago eta hemendik gertu grabatu genuen Mikel Urdangarinen etxean bere ahotsa, pixka bat hola, ez dakit, gehiegi abisatu gabe eta bat-batean. Ba, gehiegi abisatu gabe audio hau ere lapurtu atzo, eta, bueno, ba, be soinuak izeneko tarte honetan soinuak baino postalak kolekzionatuko banitu, atzoko mahai-inguruaren irudiak musika kutsu hau izango luke, eta akaso euskeraz mintzatuko litzatekeen Fernando Pessoaren doinu portugesa ere izango luke harritzeraino hizketaldiak. Nola esaten da portugesez bat bi hiru? Itxoin, eh? Bai bakit. <laughs> Un, dois, tres. Hoxe, bai. <laughs> Edu Zelaietak bizi berritu zuen Pessoa 21. Mendera ekarriz gu harritzeko eta Eiara Irazuztak jarri zion atzo ahotsa. Eiara zapatiletan, Pessoa ez nago oso ziur. Zapatiletan ez, baina etxeko giroan bai agertu da Kristina Rosenvinge abeslari, konpositore eta idazlea Gasteizen antolatutako Melomaniak zikloan. Musikaz eta bizitzaz mintzatu da, baita mainstream ez zarenean zein zaila den irauteaz. Txas eta desagertzen zara. 1987an grabatutako kantak bizirik dirau uda horretan 11 urte betetzear zeukan neskatilaren baitan. Eta ordutik Kristina abizen luzea oskatu ezinik bizirik dirau beste motatako talde, kanta, proiektuak aurrera eramanez, aurreiritziei aurre eginez. Hablar de la frustración de tener que luchar contra los prejuicios en la industria musical, cosa que yo he hecho casi, bueno, hasta ahora mismo. Creo que básicamente en realidad mi carrera se puede definir en base a qué prejuicio he tenido que luchar contra cuál en cada momento. 30 urteko ibilbidea jasotzen du abeslari errubia ikoniko honek debut izeneko liburuan eta bertan ere azaldu du txiste txar bat balitz bezala ze gertatzen den New Yorken pertsona beltz batek eta ile luzea horia duen emakumeak taxi bat eskatzen dutenean. Y entonces Steve se adelantó unos pasos para coger un taxi, levantó la mano y los taxis pasaron de largo porque era negro. Y entonces, aunque iba vestido con, o sea, infinitamente mejor que yo. Entonces se escondieron los dos chicos detrás de un buzón, levanté yo la mano y a mí me paró el taxi porque las rubias no son peligrosas. Esto no está en el libro, pero os acabo de contar la anécdota. Es que Ba, zenbat Kristina, zenbat etxeko zapatilak, zenbat sortzaile, langile beltz eta errubioak, zenbat eskailera daude eta non kokatzen gaituzte. Martxoak 17 galderei erantzuna emateko eguna. ¡Que nos oprima y guerra que nos mate! ¡Y guerra que nos mate! Que nos oprima! ¡Ni un euro más! Antzerkiaren nazioarteko eguna den honetan, banoa korrikan, ohi bezala, presaka beste nonbaitera, seguruenik entsaio batera, testua bidetik edo kaletik zoratuta banengo bezala errepasatuz. A ber, zer moduz dena? Maravilla, maravilla, pasada, de masa, super, la hostia. Bale, venga, badakit, badaukat, ya está. Bueno, ba, presaka gaur ez, hobe gaur korrikan banoa. Edo badator, gauez ailegatuko da eta Gasteiza euskararen aldeko lasterketa. Ni orain txas eta banoa. Beti ere soinu gehiagorekin bueltatzeko asmoz. Hurrengora arte! Eta nik hemendik maite dut extra bat gaurkoan, Josune Velez de Mendizabal eta Ane Guevarari, atzo beraien mila eginkizunen eta, bueno, ba, egin beharren artean, tartetxo bat atera zutelako korrika ia kara iritsi, gu pixka bat ikusi, kontzertu ostean besarkada bana eman, eta euren bizitzekin jarraitzeko. Ze polita. Eta egia esan, bai, txapo, ole, ole zuek, Ane Guevara, Josune Velez de Mendizabal, muxu handi handi bat, les bobe bobetarrentzat eta zuentzat, bai. Eta nola Esango juri. Non afaldu zenuten? Ba, IHK kulturguneak duen tabernan bertan. Bai, egia da, hasiera batean, ba, ordutegi aldetik ez zekitela ziur, baina jende dexente egon zen, eta, bueno, ba, guk traste guztiak jaso. Egia da, den dena kontatzen hasita Izaskun Arrue kulturguneak dituela gauza on pilo bat, eta gauza bakarra hola pixka txarra. Eta da, ibilgailuak uzteko lekurik ez dagoela, edo udalak ez duela ahalbidetzen ibilgailuak han, kulturetxean, uztea, eta horrek logistikoki sortzen du, ba, gauzak jetxi, furgoneta parking batera eraman, itzuli, bukatzerakoan gauza deskargatu, igogailu txiki batean zehar jetxi, o eskaileratatik joan kotxe bila, bueno, logistikoki ez da espaziorik erosoena. Ba, ez dago horrela kanpokaldean, espazio asko, duen, ez dakit zonalde batean, bere xarma du baita. Hori askotan gertatzen bai. da. Askotan gertatzen da, bai. Eta, bueno, ba, horrek egiten du pixka logistika zaildu eta ordutegiak ere asko lausotu. Azkenean, ba, gu atzo 3:00 abiatu ginen eta afal ostean goizeko ordu bat aterdietan itzuli ginen. Pixka nolabait jendeak ere uler dezan kontzertu bat Zer den, ez? Ez dela ikusten diren, ba, ez dakit, Ordu terdi hori. 70 minutu horiek edo, bai, atzo 3:00 traste guztiak kargatu eta goizeko ordu batak arte, ba, ez dakit zenbat ordu doazen, 10 edo 11 ordu dira, ez da? Bai. Kontuak atera. Edo nor izan daiteken orden, ez da oso urrun gelditzen, ez da oso aparte, leku hori non dagoen, badakizu non den. Amaterraren leku bat ari gara entzuten, datorren astean gurekin izango dira elkarrizketa akustikoan, eta hurrengo 2 minutuak eurak entzuten egingo ditugu entzuleok. Topatuko baituzu benetako bidea, ez zaudenean pentsatu beti egon zarela, zu bai zara leku hori daramazu barnean, bada leku bat non dena, dena atsegin ta libre, leku bat non edonor izan daiteken orden, ez da oso urrun gelditzen zauden tokitik aparte, leku hori non dagoen, badakizu non den. Zeu zara zu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eta entzuleok, elkarrizketa akustikoetan aste honetan izan direnak Malko taldekoak eta antxe Min Mugak diskoa aurkeztu ziguten, eta disko hontako 04 11 kantua ere gure sareetan entzun gai duzue, entrevista akustikoan, gure entrevista setetik, gure set akustikoan, egin zuten bertsio berezi horrekin. Gainera den dena kontatzen hasita kamiseta pare bat oparitu ziguten, eta nik atzo estrenatu nuen. Ostirala da eta guk arte eszenikoen agendari ere begira jarri nahi dugu entzuleok, eta Oihana Maritorena Genberen eskutik egingo dugu bidaia hori. Aipatu dugu Izaskun Arrue kulturgunea, baina Euskal Herrian beste hainbat antzoki ere badaude, eta horien inguruan ariko gara, edo behintzat horietan datozen egunetan gaurtik hasita ikusgai dituzuenen inguruan. Itotzen direnak, gordeta daudenak. Ba, gaur antzerkiaren nazioarteko eguna izan nik uste nabaritu egiten dela eta programazio, bueno, nahiko zabala dagoela. Kandida eskainiko da Ordiziko herri antzokian arratsaldeko 8:00 eta bertan ere Amazo, Miren Gaztañaga eta Mikel Martinez izango ditugu aktore. Bi baso batur, geuretik sortutako proiektuetako bat, Muxika Barrin eskainiko dute gaur atxaldeko 8:00 eta hementxe Tolosako Leidorren 8:00 trajea antzezlana izango da ikusgai. Zerbait sartu zai begian lana ere Elorrioko Arriola antzokian eskainiko da 8:00, hau ere geuretik sortuak ekimenean sortutako lana da, eta hurrengo geltokia berriz, Berrizko kulturetxean atxaldeko 8:00. Itzuli ziren, itzulera lanarekin Dejabu taldekoak, eta gaur Victoria Eugenia antzokian izango ditugu 7:30 eta gero hitz egingo dugu bertako Urko Rekondorekin. Magma Mia, Bea Egiazabalen lana Errekaldeko udaletxean eskainiko da atxaldeko 7:00 eta Kolapsoa berriz Sopelako kulturgunean izango dugu gaur 8:00 eta bihar Donostiko Lugaritz kulturetxean atxaldeko 7:30. Eta escape room lana ikusteko aukera izango dugu gaur Elgoibarko antzokian 7:00, oso sarrera gutxi geratzen dira, baina biharko badaude. Bihar Uharten izango gara ordu berean 7:00, beraz, hor hurbildu zaitezkete. Eta dantza ere badugu, nahiz eta gaur antzerkiaren nazioarteko eguna izan, jakina arte eszenikoen barruan dantza ere programatzen da. Hasta el último baile hemen izan genituen bere, bueno, izan genuen bere protagonistetako bat, Leioako kultur leihoan eskainiko du Eba Guerreroren konpainiak 8:30 lana, eta 40. bidegurutzea berriz, 40 urteen inguruan ere bueltaka, ez dakit lan bat baino gehiago daude dantzaren arloan adina edo lantzen dutenak, eta Irungo liburutegian eskainiko da 8:00. Martires lana berriz Sestaoko musika eskolan ikusgai izango dugu gaur 7:30, eta Mar Gomezen konpainiak bere 30. urteurrena ospatzeko sortutako lana da. Gure garaiko martirrei eskainitako lana. Eta ikusi egin beharko dugu, zein diren martir horiek edo nor izan daitekeen martir. La prodigiosa zapatera Nafarroan ibiliko da asteburuan zehar, Tafallako kulturgunean gaur 8:00, larunbatean Zangotzako Karmengo auditoriumean 7:30 eta igandean berriz Ribaforadako kulturetxean, beraz asteburua konpleto egingo dute gure inguruan. Algarabia lana berriz Nafarroako museoan eskainiko da 7:30 gaur, musika, dantza eta poesia duen lan hau, eta Lucia Lakarraren azken lanaren aurre estreinaldia izango da gaur Arriagan Bilbon atxaldeko 7:30 eta larunbat eta igandean 7:00. Amaur indarra. Oihana, antzerkiaren mundu eguna, baina dantza asko programatuta ere. Bai, egia esan, aipatzen genuen ez, martxo inguruan eta programazioa handitu bezala egiten zala. Ez dakit, igual uda ja laster etorriko eta gutxitu egiten dalako. Auskalo, hilabete potentea izaten da martxoa, bai. Gaurko proposamenak hauek, baina bihar eta etzirako, alegia larunbat eta iganderako ere batzuk badaude, batzuk aipatu ditu dagoeneko Oihanak, lana gaur estrenatu eta. Gaur egon eta bihar eta etzi ere badago, ba, aurreratzen dizuegulako, baina Oihana larunbatera begira ere, ba, proposamen ugari. Bai, egia da asko ere ez ditugu dala topatu, baina bueno, hementxe daude proposamenetako batzuk. Ni, Antton Telleria izango da Victoria Eugenian 6etan eta 9etan bi emanaldi eskainiko ditu. Pinpilinpauxa horiak lana berriz, Azkaineko La Bergerie gelan eskainiko du Mairu konpainiak atxaldeko 7etan. Artea lana, Txalo produkzioakena, Lasarteko Manuel Lekuonan eskainiko da 7:30etan, eta Heriotzak Eduardo du izena, Hendaiako Borderline Fabrikan izango dugu 7etan. Eta aipatzen ari garen bezala, Zuberako maskaradak herriz herri astebururo, eta asteburu honetan Alozen izango dira. Eta iganderako gutxi batzuk ere bai. Bai, antzerki aldetik 7 urte proposamena, enpresa mundura, bueno, eramango gaituen lan hau, Hondarribiko Itsasetxe auditoriumean eskainiko da 7etan, eta dantza pieza ezberdinak elkartuta, ustu edo antzerkia ere bai, ustu eta dada ulala, Gasteizko Baratzaretoan 7etan, lehenengoa Aitzol Iraola hemen izan genuen bere garaian, lan honi buruz ere hitz egin zigun, dantzaren arlotik eta antzerki kutsua ere baduena, eta bigarrena berriz Les Bobe Bobe konpainiaren lana. Bueno, ba, oraintxe izan gara, Josune Velez de Mendizabalekin, aipatu dugu Anege Bara, hauek ere gurean izandakoak ditugu, eta igandean, ba, Gasteizko Baratza aretoan izango dira. Entzuleok, hauexek, bueno, arte eszenikoei dagokienez, datozen egun hauetarako dituzuen proposamenetako batzuk, edo behintzat gehientsuenak, euskeraz egiten direnak behintzat. Eta entzuleok 11:02 ditugun honetan, bagoaz azken ordukoaren bila estudio zentraletara, ez Bilboko estudiotara, Itxaso Leon lankidea, hantxe dugu eta Itxaso, egun on? Kaixo, egun on. Azken ordu honetan jakin dugu 49 urteko emakume bat hil zela ostegun honetan Sestaon, su txikia erabiltzen ari zela erredura oso larriekin zauritu baitzen. Lakuako segurtasun sailak Europa Presi jakinarazi dionez gaueko 10:20 gutxi aldera jaso zuten Iberia kaleko etxebizitza batean gertatutako istripu horren berri. Barruan erredura oso larriak jasan zituen emakume bat aurkitu zuten eta berehala Barakaldoko Gurutzetako ospitalera eraman zuten eta bertan hil zen. Eta bestalde tartetxo hau aprobetxatuko dugu entzulei gogora ekartzeko udako ordutegia larunbatetik iganderako goizaldean hasiko dela Euskal Herrian ordulariak ordu bietan hirureta aurreratuko direnean. Aldaketa hori aspaldidanik dago zalantzan, baina Europako batzordeak automatikoki berritu du 2031 arte. Horrek ez du eragozten erkidegoko akordio batek egutegi hori aldatzea, baina etorkizuneko erabakien zain Europar Batasunaren egunkari ofizialak komunikazio bat argitaratu zuen martxoaren 18an, datozen 5 urteetarako udako ordutegiaren datak zehazten dituena. Beti ere, martxoko azken igandea erreferentzia gisa hartuta. Time Use Initiative erakundeko zuzendari orde Ariadna Güelek F agentziari azaldu dionez, 2026 hau justu data ona zen berrikusteko 5 urteko aldia amaitzen delako eta hala ere automatikoki berritzeak ez du esan nahi Europako ordu aldaketarekin amaitzeko erabakia hartzen badu, gero atzera bota daitekenik. Oraingoz herritarrek igandetik aurrera nabarituko dutena da eguna beranduago argitu eta ilunduko dela, ordulariak ordubete aurreratuko baitira eta ohiko ordutegiei eutsiz gero, larunbatean ordubete gutxiago lo egingo dugu. Udaberriko ekinoziotik martxoak 20an argi eta iluntasun orduak berdinak izan ziren egunean, egunen iraupena handituz doa eta ekainaren 21ean iritsiko da gorenera udako solstizioaren datan. Egun horrek 15 ordu eta 4 minutuko argia izango du. Ordutegi berria urriaren 25era arte egongo da indarrean. Eta besterik ez, hauek bakarrik aipatuko ditugu momentuz, baina 12etatik aurrera itzuliko gara informazioarekin. Eskerrik asko bai, Itxaso Leon, aurrera egingo dugu guk entzuleok hementxe bigarren kafean. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Kirolak poza ekarri ohi du maiz. Baina gaztitik ere badu. Kirolarian, denak hartzen ditugu egunero. Astelehenetik ostiralera, arratsaldeko 3:00 aurrera, Jon Garateren eskutik, Kirolaria. Naiz Irratia. Gaur egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz Irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegin dut botoia. Naiz Irratia sare sozialetan. Ez zara konturatzen, ia noiz datorren aldaketa, bateria batetik, ez, organikogotik, elektronikora pasatzen dela. Ze bateria dena. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa, euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo Fermin. Aupa, kaixo. Aritz Artola, gabon. Kaixo, gabon. Nire Hernando Muñoz, Iñigo Etxarri Sistiaga, gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika, hemen daukagu gurekin. Gabon Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josune Arakistain, eguerdi on. Kaixo, eguerdi on. Zer moduz zaude? Oso ondo. Bai. Jo, egualdi honekin, eta kantu berrixa ateratzen, eta Bai, ez da. Bai, ez da. dena ondo. Anari Alberdi Santesteban, azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo Anari, zer moduz? Kaixo, ondo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria. Egunero, eguerdiko 12:15 eta gaueko 10:00. Naiz Irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Bizitzan zerbait egin duzu, neurtu ahal duzu. Bide horretan zenbat lagun egin dituzu. Zure ondoan egon dena hautsi zarenean. Zuk bueltan ezer, zuk berari zer, hautsa eta area. Pantailen garai honetan, inoiz baino gehiago aldarrikatu eta sostengatu behar ditugu zuzeneko ekitaldiak. Are gehiago, euskaraz eta antzerkiaz ari garenean. Honek eta arte eszenikoek gizartea eraldatzeko duten boterea hainbatetan aipatu dugu saioan, eta gaur antzerkiaren nazioarteko eguna izanik, ezin aldarrikapen hau egin gabe pasa. Hemen norberak bere kulpa kudea dezala. 1972tik Antzerkiaren Nazioarteko Institutuaren ekimenez, Antzerkiaren Nazioarteko Eguna ospatzen dugu. Ordutik, martxoaren 27an, antzinako arte horren garrantzia gogorarazten diogu gizarteari. Antzerkia haitzuloetan istorioak kontatzen zirenetik existitzen da, eta askotan krisian dagoela esan arren, bizirik eta tinko dirau, eta ziur halaxe jarraituko duela. Zaitut ez dizut ezer zor nahi, eman nahi dizut baina ez dut ezer zor. Egun honetarako espreski urtero arte eszenikoekin lotutako pertsona batek mezu bat sortzen du eta aurten Willem Dafoe aktoreak idatzi du. Askok zineman egindako pertsonaiengatik ezagutzen dugu, baina antzerkian duen ibilbidea luze bezain oparoa da eta mezuan antzerkian pasatako bere lehen urteez hitz egiten hasten da. Ondoren, honakoak aipatzen ditu besteak beste. Gizartean eta politikan antzerkia inoiz baino beharrezkoagoa da geure burua eta mundua ulertzeko. Pantaila eta teknologia nagusi diren gizarte honetan horri ere erreferentzia egin dio. Gelan dagoen elefantea, teknologia berriak eta sare sozialak dira. Konektatzeko promesa egiten dute, baina sarritan pertsonak sakabanatuta eta isolatu egiten dituzte. Internetek galderak sor ditzake, Baina oso gutxitan harrapatzen du antzerkiak sortzen duen lilura, arreta, parte hartzea eta une berean bildutako komunitate baten indarra. Aktore bati antzerkiaren berezitasunak aipatzeko esatean, ikuslegoarekin dagoen harremana aipatzea oso ohikoa izaten da. Eta horiek ere ez ditu Williamek ahaztu mezuan. Ikusleak gutxi zarra izan arren, lekuko gisa funtsezkoak direla antzerkiari zentzua eta bizitza emateko. Eta Williamek aurtengo mezuan dioen bezala, Antzerkiaren indarrean sinesten jarraitzen dugu, gero eta zatituagoa, kontrolatuagoa eta bortitzagoa dirudien mundu honetan, gure erronka da antzerkia ez bihurtzea distrakziora bideratutako entretenimendu huts, ez da tradizioa gordetzen dituen egitura zurrun ere. Aitzitik, bere gaitasuna indartu behar dugu, pertsonak, komunitateak eta kulturak konektatzeko eta batez ere norantz goazen galdetzeko. Nik bat egiten dut Williamek dionarekin, eta saiatuko gara horretan ere gure aletxoa jartzen. Esan bezala mundu osoan zehar hainbat ekitaldi antolatzen dira gaurko egunez antzerkiaren inguruan, eta jakina, etxean ere izaten ditugu horrelakoak. Euskarazko antzerkigintzari ekarpen handia egiten dio horietako batek. Donostia Antzerki Sariak. Mende laurdena ospatu zuen iaz sari honek. 2000garren urtean sortu baitzen euskarazko antzerki profesionala sustatu eta zabaltzeko helburuarekin Donostiako Udaleko Euskara Zerbitzu eta Donostia Kulturaren eskutik. Bazterretan gordetzen dira koloretako etxea. Atzeko leihotik galduz, la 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 la, la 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 la. Behin hartutako bidea. Minutuak ez du segundurik galtzen, ihesean gabiltzanean. Denborak ez baitu egunik barkatzen azkenean. Minutuak ez du segundurik galtzen, ihesean gabiltzanean. Denborak ez baitu egunik barkatzen azkenean. Hortzi muga gura aurrean. Hortzi muga gura aurrean. Minutuak ez du segundurik galtzen, ihesean gabiltzanean. Denborak ez baitu egunik barkatzen azkenean. Urtean zehar, Donostian euskaraz eskainitako lan profesionalen artean aukeratzen du epaimahaiak. Eta lehen edizioan, Tanttaka konpainiaren Ozeanoko pianista lana saritu zenetik, beste 24 lanek eskuratu dute sari hau. Azkena iaz, Zorretan lanak eskuratu zuelarik. Inoiz ez zait niri antzerkiaren nazioarteko egunean hemen saioan egotea suertatu eta aurtengoan iritsi da eguna. Beraz, sari honen atzean lanean dabien arduradunetako batekin hitz egingo dugu jarraian. Euskara Zerbitzuko Ales Aisarekin. Egun on, Ales. Kaixo, egun on. Zer moduz, eskerrik asko, bileratik atera zaitugu, ez, momentutxo hontan, baina mila esker guretzako tartetxo bat hartzeagatik. Hasieratik hasi nahiko nuke. Ze momentutan edo nola sortu zenuten sari hau? Ze behar edo zer ikusi zenuten garai hartan duela 26 urte dagoeneko? Bai, ondo esaten duzun bezala, 26 urte dira, ez? Ba, ze behar badira. Kontuatu ginen Donostian, bueno, Donostia beti izan da euskarazko antzerkigintzaren leku bat aitzindari izan zen, ez? Ja 19. mendetik hasita, ez? Eta hor lore jokoetan, eta badaude pertsona oso importanteak, Marcelino Soroa, edo Baroja, edo Altzaga, eta horiek ja Donostian, ba, euskarazko antzerkia egiten zuten, ez? Eta ikusi genuen urtekin, ba, 20. mende bukaeran, ba, egia esan, antzezlan gutxi zeudela, ba, egiten ziren euskeraren egunean, Santa Tomas egunetan, da hola, baino gutxi zegoela, ez? Eta orduan erabaki genuen, sari hau sortzea bi helburukin. Batetik, konpainiei profesionalei helduei begira egin naiz beti, ez? Umeentzako antzezlanak bazeuden, baino konpainia profesionalek helduei begira eskaintzen zituzten antzezlanak taularatzea zan asmoa, eta orduan hor, programazioa egonkortzea izan zan helburua, eta horretarako sortu genuen sari bat. Saria izan zitekeen pixkat amua, ez? Eta kontutan hartu behar du, urte hartan, ba, sei antzezlan eman ziala Donostian, Orduan, ba, beira ze kopurutaz ari ginen, 25, 26 urte eta gero, ba, aurten adibidez, hau, 2025ean, barkatu, iaz, 27 antzezlan ematera iritsi gara, ez? Izan da nolabait, bueno, hasiera hartan behar bat ikusten zan, ze Donostian antzerkiak bat izan zuen indarra, eta lehen esan dudan bezala, historikoki leku plaza importantea zan, eta hori izan zan pixka bat abiapuntua, ez? Zuk aipatu duzu 2025ean 27 antzezlan, ez, eskaini zirela, eta aurrekoan Kerman Orbegozo zinegotziak aipatu zuen euskarazko antzerkia egonkortu egin dela eta datu horiek eman zituen 27 antzezlan, 14.423 ikusle, eskaini diren 57 emanalditan, eta gutxi gora behera horrek emanaldiko 253 ikusle edo ematen dituela. Zuek ere ikusten duzu euskarazko antzerkia egonkortu dela hirian, edo nola ikusten duzue? Bai, azkenean, lehen esandakoa, ez, hori izan da prozesu bat, ez? 2000garren urtean izan baldin bazian 6 antzezlan, ba, lehendabiziko 10 urtetan 6, 10 antzezlan ematen genituen. Zer ematen dugu, beti ekartzen duguna da, bueno, konpainiak ez dugu esango dan-dana, baina ia dana, konpaini profesionalek eskaintzen dutena, ba, ekarri egiten da, ez? Orduan, zerikusia dauka ere, konpainien egoera zein dan, produkzio maila ere zenbatekoa dan, baina hori ikusi da ere, Donostian, esango nuke programazio egonkortu dan bezala, ba, konpainiak ere egonkortu egin diala, profesionalizatu egin diala, egonkortu egin diala, eta guzti horrek ekarri du, ba, Donostian behintzat, bai neguko denboraldian, ze hasiera batean udaran ez zan programatzen, baina gero bai, eta orduan urte osoan zehar ekarri duena da, ba, Donostian antzerki programazioa egonkortzea, ez? Eta programazioarekin batera, noski, ba, ohitura ere bihurtzea, ez? Azkenean, pixkanaka, zuk hor ondo eman dituzun datuak, ez? Ba, uste dut izan ziela 14.000 bat ikusle, ez? Bai. Claro, ikusleak ere erantzun behar dute programazio horri, ez? Eta nik uste dut lortu ditugula bi gauzak, ez? Konpainia jakitea Donostin badaukatela lekua beraien lanak emateko, eta era berean, ba, publikoa ere egotea zai, eta publikoa ere jutea antzezlan horiek ikustea, ez? Bide luzea izan da, baina nik uste emankorra izan dela, eta horregatik Kermanek aipatzen zuen prentsaurrekoan, bueno, helburua, esan dezakegu lortu dugula, ez? Bide honek ja lortu dula, ba, Donostian euskarazko antzerki profesionala eta helduentzat eskaintzen dana leku edukitzea eta gainera harrera ona edukitzea. Eta aurrera begira, baduzue beste erronkarik buruan, edo orain bezala, ba, honekin jarraitzea da helburua? Bueno, nik uste dut, batetik, helburua bada honekin jarraitzea eta euskarazko antzerkiak lekua eukitzea, eta ez da kasualitatea nazioarteko, antzerkiaren egunean euskerazko lan batek eukitzea protagonismoa, ez? Baina nik uste dut badaudela beste lan ildo batzuk, ez? Sorkuntzari lotuta, ba, poltsiko sorkuntza, holako deialdiak egiten ditugu. Bueno, hortik badaude, lan ildo batzuk, baina nik esango nuke nagusia guri dagokionez, euskara zerbitzuari dagokionez, Donostia, antzerki sariari indarra ematen eta ospoa ematen jarraitzea dala, ez? Eta noski, gero eta, jende gehiago ekartzea, eta nolabait hori, fenomeno hori bizi egotea, konpainientzat, jende asko etortzen baldin bada konpainientzat errentagarria da, eta noski konpainientzat importantea da ere, dirua irabaztea, bolo gehiago ateratzea. Bueno, nik uste dut, gure aldetik behintzat,. Lan hori egin dugula eta jarraituko dugula egiten, eta bueno, hori behintzat izango da gure helburu nagusia, ez? Aurreko aipatzen ari ginen ez, Donostiako egoera da batez ere, baina uste duzu honek lagundu egiten diela adibidez, edo agian hitz egin duzue ondoren konpainiekin, irabazleekin edo eta bestelakoekin, inguruko herrietara edo hirietara edo Euskal Herrira zabaltzen eta beraien lanak pixka bat eskaintzen, edo ze gabezi ikusten dituzu edo zer esaten dizuete konpainietako kideek eta? Hombre, egia da, nik uste dut, konpainietik konpainiera errealitatea Bai, ezberdina. ezberdina dala. Egia da, batzuk, bueno, euskeraz aritzea, pues bai, badauka bere zama, eta ez da erresa askotan boloak lortzea, hirietan zehar. Batzuk apostua egin dute gutxinekoa dira euskeraz bakarrik sortzeko, eta horiek, bueno, arrisku gehiago hartzen dute, beste batzuk euskeraz eta gaztelaniaz egiten dute. Egoera, nik uste dut ez dala, beraiek esango dizuet nik baino gehiago, egoera zailan bizi, egoera zaila dala, nolabait, konpainientzat, baina, bueno, guri dagokigunez, ba, lehen esandakoa, nik uste dut saiatzen garela euskarazko antzerkigintzari erreferentzialtasun bat ematea Donostian, eta programatzaileak ingurukoak etortzea, eta nik uste dut etortzen direla Donostira ikustera zer dagoen, eta horrek ematen dula ere, bueno, lan bat ere ematen dugu, nik esango nuke, badagoela hemen, feria egiten da, ez? De feria egiten da, ez? Ba, nik esango nuke, badala ere Donostiako antzerki saria de feria bat, ez? Urte osoan hemen eskaintzen direlako berrikuntzak normalian, ez? Ez dira beti hemen estrenatzen, baina bai lehendabiziko aldiz Donostian eskaintzen diren obrak dira gero saria jaso dezaketenak edo epaitzen direnak, eta alde horretatik esango nuke, bagarela pixka bat, ispilu bat edo erakusleiho bat, hobe esan da, beste herrietako programatzaileentzat ere, ez? Eta nik uste funtzio hori ere badaukagula, eta ez ahaztu Donostiara ere badatorrela ere publiko bat, Donostialdetik, ez bakarrik donostiarrak, eta bueno, badaukala ere hor atrakzio, zera bat, ez, indar bat, ez. Aipatzen zenuen de feria, eta nik hemen askotan de feriako programazioa aipatzen dudanean esaten dut euskarazko antzezlan gutxi egoten dira de feriaren barruan bertan, baina zuk aipatzen zenuen bezala, Donostian ez, eskaintzen diren edo eskaintzen dituzuen hauek ere de feria moduko bat egiten ari dira, edo beraz eskertzen da hor zuek egotea. Jo, eskerrik asko, Alex ze badakizu zer egin behar dugun oraintxe, konektatuko dugu Victoria Eugenian dabiltza, gaur atxaldean bertan 7:30 emango da Donostia Antzerki Saria, eta eskainiko digute tartetxo bat aurten saria irabazi dutenek, baina azken galderatxoa 2026ko uzta martxoan gaude, baina dagoeneko uzta polita izaten ari da antzerki aldetik Donostian? Jo, egia esan, bai, Ja, egia, ez daukat hain, ez dazkate kopuruak aurrean, baina dexente lan ja, eskaini dira Donostian, eta itxura polita dauka. Beira, anekdota bat, esango dizut. Bai. Azkar. Epaimahaikideak badauzkagu, urtean zehar joten direnak, zera antzezlan horiek ikustea, tartean publikoko ordezkaria direnak, eta garai batian, erresa zan, ez? Esan dizudana, 6, 7, 10 bat lan zian, baina gaur egun 24 lan dira, eta askotan oporretan daude, ez dakit non daude, lan bat eskaintzen die, antzezlan guztiek ikustea, eta horrek esan nahi du badagoela produkzioa. Ze ondo, jarrai dezala horrela, ez da? Uzta potila izan daitela dadila aurten, baina datozen urteetan ere bai. Ba, mila esker, Alex, gurekin, bueno, tartetxo hau hartzeagatik, eta izango dugu aukera beste batean ere bat egitekoa. Oso ondo, eskerrik asko zuei. Bai, aio. Eta segituan entzuleok, beste protagonista bat izango dugu, baina antzerkiari lotuta jarraituko dugu Donostia Antzerki Saria 2026 honen baitan. Topatu dut adorela ezer ez denik hasteko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eta esan dugu, aurtengo sarituekin ere hitz egingo dugula, eta oraintxe hitz egingo dugu beraiekin. Egia da, beraien lan berria noiz iritsiko zain geundela asko, eta azkenean oholtzara itzuli ziren, eta nola itzuli ziren gainera, itzulera lana izango da, aurten 26. Donostia Antzerki saria jasoko duen lana, eta gurekin dugu hemen Victoria Eugeniatik Urko Redondo. Egun on, Urko. Kaixo, egun on. Bueno, lehenik eta behin zorionak berriz ere, horrela aurrez aurre edo pertsonan. Eta nola zaudete, ze imaginatzen dugu pozik egongo zaretela, baina oraintxe hortxe prestaketetan ari zarete, ez da? Bai, mila esker, eta esan bezala, pues bai, oso pozik, ohore bada, sari hau jasotzea, eta, bueno, Victoria Eugenian lana eman ahal izatea baita ere, ba gozada bat egia esan. Eta ondo, bueno, egun honen zai ere ba geunden, ospakizun bat bada berez antzezlana, bueno, baina gaur are eta gehiago, ba lagun eta familia eta, bueno, jende asko hurbiltzen delako honera, baita ere egun honetan, eta urduri pixka bat egia esateko, baina pozik, oso pozik. Bai. Aipatu dugu, hitz egin dugu Donostiako Euskara Zerbitzuko Ales Aisarekin, eta aipatu dugu pixka bat epaimahaian, ba, badagoela, ez, jende ezberdina. Gremioko jendea egoten da, kritikariren bat, aktoreren bat, publikoko jendeak ere parte hartzen du epaimahaia osatzeko, eta aurtengoan hau esan dute besteak beste zuen lanari buruz, oso laburtua, baina aipatu dute bisualki oso lan erakargarria dela, objektu eta bideoen erabilera oso originala duzuela, abesti eta musika ere oso landuak direla, publikoarekin konexio handia lortzen duzuela, euskal sortzaileek bizi duten errealitate bat ere islatzen duzuela, diru laguntzen ingurukoak, antzerki konpainia baten krisia, sormena, aurrera egiteko zailtasunak, aktore eta zuzendaritzaren lana bikaina dela, eta euskararen kalitatea oso egokia dela. Beraz, ikusten duzu arlo ezberdinen inguruan hamarrekoa daukazue. Bazenekiten gutxi gora behera zer esaten zuten? Zertxo bai, prentsaurrekoa eman genuenean zertxo bai entzun nun, baina, bueno, hain nola laburbilduta ondo esana, ez egia esan. Ba, begira. Bai, bueno, nota on bat ematen du Bai, oso ona ematen du. Ta konta iguzu pixka bat, Urko, nola izan zen, itzulera sortzea, ze itzuli egin zineten, ez, nik esaten nuen aspaldi edo bageundela, ez, ba, Dejabu konpainiaren zuen beste lan baten zai edo gogotsu jasotzeko, nik uste dut ikuslegoan ere nabaritu zela hori, eta nola izan zen sorkuntza, lan honen sorkuntza prozesua? Bueno, ba, lan honen sorkuntza, bueno, izan zen pixka bat, baita ere, bueno, gogoa hasteko, oholtzarako beste lan bat egiteko, baina, bueno, egia da, ba, generamala, bueno, batez ere helduentzako lanik egin gabe, eta baita haurrentzako, nahiz eta 2017an egin genuen lan bat, oholtzarako lanik egin gabe urte dexente generaman. Egin ditugu beste modu batoko lan batzuk, esperientzia batzuk, site specific, eta, bueno, audiogia moduko gauzak, eta baina bai, oholtzarako lana genuen hor pixka bat pendiente berriz hartzea, eta, bueno, otu zitzaigun, ba, bueno, nahi genula hiruak berriz ere elkarrekin egon oholtzan, eta, bueno, okurritu zitzaigun horren inguruan ere nahi genula lana egin, batez ere, pues, konpainiari buruz edo sormen prozesuei buruz hitz egitea, edo antzerkia publikoarekin aurkitzearen inguruan. Bueno, hortik abiatu ginen, eta, bueno, garbi ikusi genuen hasieratik, bideoarekin lana egin nahi genuela, edo, bueno, nahi genuela praktikan jarri, nahiz pixka bat probatu genuen, gauzatxo hori, eta, bueno, baina sakon joan nahi genuela horrekin, orduan, bueno, David Aguilarrei galdetu genion, bideoarekin lana egiten duen, lankidea, kidea, laguna, eta, ba, baietz esan zigun, eta, bueno, hor hasi ginen ja, pues, David sartuta guztiz, konpainiaren lanean, prozesu osoan zehar, ba, bueno, bideoa eta antzerkiaren arteko uztarketa hori nola egiten zen, investigatzen, ez? Ikertzen, probatzen gauzak, irudiak, landu, Bueno, eta hortik hasi ginen poliki-poliki ikusten, bueno, bazuela road movie moduko bat izateko gogoa, antzezlanak, entzumen handia, antzezlanak zer nahi ote zuen, hori, ba, ez dakit, inkontziente edo intuizioei jarraitu, zer atera nahi du hemen, eta hor hasi ginen pixka bat abentura hontan murgiltzen, eta halaxe hasi ginen, jolasetik eta jolasean bukatzeko beti, ez? Orduan, bueno, hori da gure egiteko modu bat, jolastea, ondo pasatzea eta gure buruak harritzen jotea bidean, ez? Aurkitzen ditugun gauzatxoekin. Ze polita esaten duzuna, eta nik uste dut lortzen duzuela, ez? Eta epaimahaiak esan bezala publikoarekin konexio handia lortu zenuten, edo nik horrela sentitu nuen behintzat bertan nengoela. Ez dakit badakizuen, aurten esan dugu 25 lan eskaini zirela, iaz, 2025eko uzta horretan, zuen lana izan zen, uzta horretako lehenengoa, urtarrilaren 25ean eskaini zenuten. Ez dakit epaimahaiak zuzenean argi ikusi zuen, bai. Baina agian beste taldei zail jarri zenieten ja lana. Hasieratik, ez da? Bai. Bai, egia da gero bazela urte guztia hor aurretik, eta, bueno, guri ere, pentsatu izan genuelako, ba, aurten Donosti saria pixkat urrun geldituko gea, urtarrilean egin genuen Donostin, ze egia esan estrenatu ere hortxe bertan estrenatu genuen. Orduantxe, eta bai, baina bai, bueno, bai, nik uste dut gustatu zela eta esaten duzuna, ez, publikoarekin ere hasieratik bagenuen gogo hori, ez, nolabait, itzulera ere ez izatea, autofikzioan moduko lan bada, o genero hortan murgiltzen dena, baina bueno, ez genuen inolaz ere, guri buruz izatea nahi, ez, hori aitzaki bat da azkenean. Eta nik ulertzen dut badela nolabaiteko itzulera bat baita ere publikoari egiten dioguna, ez? Hor egoteagatik eta bueno, beraiei ere fokoa jartzea eta orduan nahi genuen horrelako, bueno, jolas nahiko kontinua izatea, ez? Antzezlanean, publikoarekin, hartu eman hori agerian jartzea eta bidaiaren parte ere izatea nolabait, publikoa. Bai. Bai, road movie horretan ere barneratzen duzu, ez da? Igual, publikoa, bai. Bai, Bai, bai. bai, bai. Esan dugu sari ekonomiko bat badago, Nora Pildarte Garonaren margolan bat ere jasoko duzu, eta berriz ere gaur Victoria Eugenian 7:30etan, ez, antzezteko eta oholtza gainean egoteko aukera. Aurrera begira ere, sari honek ematen du beste bultzada moduko bat, edo bada, beste egia da urte hasieran hemen egina, seguraski emanaldi asko egin dituzuela dagoeneko, ez dakit nola duzuen lan honen bira, edota beste proiekturen bat ere hor tartean baduzuen dagoeneko. Bueno, egia esan oholtzarako proiekturik ez daukagu oraingoz, nahiko txo gabiltza honi aurre egiten, baditugu beste motako proiektu batzuk, zorionez, guztiz betetzen gaituztenak, ez dienak oholtzakoak, eta hor gabiltza. Egia esan, gaurko eguna pasatzen den bezain pronto eta opor txiki batzuen ondoren buru belarri jarri behar duguna, ja burua beste gauza batzutan. Baina bai, esan duzun bezala, ba, bai, egin ditugu 30 piko emanalditik gora, eta bueno, gu horrekin ja hori bai dela saririk, potoloena, ez? Antzezlan batentzat edo konpainia batentzat, bere lanak, indarra osatu eta benetako izaera hartu dezan emanaldiak egin behar dira. Ez da gauza bat estrenatzea eta ja sortua da, ez? Publikoarekin batera sortzen da antzerkia, ematen da. Eta orduan, bai, gu egia esan, ez dakit bultzada izango den, egia da gu ja Euskal Herrian egin ditugun emanaldiekin eta oraingoz, badauzkagunekin ere, ze hurrengo udazkenerako ere badauzkagu baten bat lotuta, udara bitarte ere badauzkagu bizpairu uste dut, eta, gu oso pozik gaude, pentsatzen dut baten bat gehiago aterako dela, gustatuko litzaiguke gazteentzako ere eskolar moduan ere lanak ere uste dut badaukala zerbait, ukitzen dituna baita ere, mugiaraziko ditunak, gazteak oso ondo funtzionatzen duelako. Eta egia esan oso pozik baita ere, bueno, ohiko zirkuitotik ere, pixka bat, karriletik ateratzen, ez, eta lagundu digula lan honek, ez? Ba, ez dakit, nonbait ikutu ditu hari batzuk, ba, atentzioa deitu diola ere beste motako, bueno, programatzaile eta publikoari, ez? Eta, bueno, gu oso pozik alde hortatik, ba, beti gozada badelako, ez? Pixka bat ere zure karril hortatik mugitu eta beste eremu batzuk,. aurkitu eta deskubritzen jutea bidean. Orduan, gu oso pozik gaude, egia esan egin dugun birarekin eta datorkigunarekin, antzezlanarekin. Ze ondo, ba, ikusleak ere pozik, nik uste dut nik lehen pertsonan hitz egiten dut, nik Gaztezenan ikusi nuen eta asko gozatu nuen. Eta esan dugu gaur 7:30etan, sarrerak ez dakit nola dauden, baina aipatu du Urkok emanaldi gehiago izango dituztela udara bitarte eta baita udazkenean ere, beraz utzingo zaitugu, baino utziko zaitugu eta teaserra entzungo dute eta ikusten dutenek edo irudi bidez jarraitzen gaituztenek ikus dezakete, eta zuri ba zer esan, eskerrik asko tartetxo hau hartzeagatik, ze badakit hor Victoria Eugenian justu korrika zabiltzatela, zorionak bene-benetan egindako lanagatik, jasotako sariagatik, eta batez ere gozatu gaur pila, gaina holako egun berezi bat polita izango da, beraz kakapila eta gozatu. Ba, mila esker zuei arretagatik eta, bueno, zabaltzeagatik, ikuskizunaren berri. Ba, kakapila Urko arratsalderako eta gozatu. Eskerrik asko, mila esker. Eskerrik asko, ba, Urko Redondo agurtu berri dugu entzuleok, baina hauxe, ba, erakusteko duguna. Zaila da azaltzen, baina paisaiek batzutan gugan zerbait esnatzen dute. Bueno, ez duela ez datorrenean bastante aguantatzen dit, baina dago, ni entzuten naiz oso nasal. Agertu zitzaigun dena amets bat bezala, ulertu genuen ez zela benetan zirudiena. Ba, hoxe entzuleok, itzuleraren teaserra, eta bai, hemen ez daukagu sekreturik, mikroak irekita utzi ditugu, eta ari zinaten entzuten, ba, bai, ez duela daukadala, eta hautsa hortxe hainbestean aguantatzen dabilela, baina tira, ba, gure hurrengo kolaboratzailea segiton aurkeztuko dizuegu, Naia Alkortarekin izango gara, hurrengo minutuetan eguerdiko 12etara bidean entzuleok. Naiz Irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egun on Euskal Herria. Goizeko 8ak eman berriak, egun on daizula. Egun on guztioi. Arratsaldeon. Arratsaldeko 8ak dira. Ongi etorri Naiz Irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer suerte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ba, ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztien ez du balio, kamionetan sartuta. Ez. Ilusio guztienak animatzen ditu korrika egitea. Ondo izan, ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Sexu eta ugalkortasun eskubideen inguruan hausnartu eta hitz egitera etorri da gaur gurera Naia Alkorta. Naia, egun on. Egun on. Jatorri desberdinak eta zauri berak umetokian. Martxoak zentzu handiagoa hartu du niretzat aurten. Nazioarteko sexu eta ugalkortasun eskubideetan erabat murgildurik egon naizelako azken asteetan. Oinarrizko giza eskubide hauek aitortzen ez diren bitartean, zauriak odola isurtzen jarraituko duela argi dago. Otsaila, Europan 20 milioi emakumeri abortu seguru eta irisgarrirako eskubidea bermatzeko konpromiso irmoaren berriarekin amaitu genuen hemen kontatu genuen eran. Konpromiso honek egiazko ekintzetan bihurtzen den unean behintzat, eskuin muturrak abortua mugatu edo debekatu duen Europar herrialdeetako emakumeei beste herrialde batera abortatzeko beharrezko bidaia eta gastu medikoak ordaintzeko aukera emango die. Hortaz, eskubide hori herrialde guztietan oinarrizko eskubidetzat jotzen ez den bitartean, emakume europar ia guztiek bermaturik izango dute. Oinarrizko giza eskubideen barne kokatu behar dira sexu eta ugalkortasun eskubideak. Ezin badugu gure gorputzaren inguruan erabakirik hartu edo ez baldin badugu erabaki horiek hartu ahal izateko nahikoa baliabide edo ezagutzarik, bigarren mailako herritar bilakatzen baikara zuzen-zuzenean. Nazioarteko ikuspegitik landu du sakon sexu eta ugalkortasun eskubideen gaia Haurralde Fundazioak aurreko astean Donostian buruturiko jardunaldietan. Guatemala, Peru, Afganistan, Kongoko Errepublika Demokratikoa, Guinea, Espainia eta Euskal Herriko emakume desberdinek osaturiko mahaietan nazioarteko ikuspegitik eta betaurreko more zorrotzak jarrita landu da eskubide hauek bermatzeko egiteko dugun bidea. Eta spoiler bat, jatorri desberdinak, intersekzionalitate desberdinak eta zauri berak umetokietan odoletan. Umetokietatik odolusten ari gara. Pat Oliver sexologo feministak egiturazko indarkerietan kokatu zuen fin-fin arazoaren muina. Sistema patriarkala, kapitalismoa eta ordena kolonial imperialistaren baitan hain zuzen. Emakumeen gorputzaren desjabetzea helburu duten eta elkar elikatzen diren hiru sistema dira. Triada sakratua. Desjabetze hori kontrol moralean eta ezinezko arketipoetan oinarritzen da. Hiruki santu horren ondorio dira egiturazko oinarrizko indarkeriak. Erreproduktiboa, haurtxoen salerosketetatik hasi eta obuloen ustezko donaziora, potentzia mundiala diren erreprodukzio kliniken mesedetan, osasun arlokoa, emakumeen gaixotasunen detekzio berantiarrarekin eta orain egun batzuk ezagutu dugun kasuaren antzekoekin, 8 aldiz medikura joan arren hil den 37 urteko emakumea kasu, estresa omen zen hil zuen garuneko tumorea. Ekonomikoa, ez soilik soldata arrakalaren bidez, debaldeko zaintzaren zama guri ezarriz, eta abar, baita bikote heteroetan ohikoa den indarkeria ekonomikoa kontrol tresna gisa, bereziki banaketa prozesuetan. Eta simbolikoa, emakumearen arketipo perfektua eraikitzen eta mantentzen duen iruditeri osoarekin. Unean uneko kanona sortuz. Orain, adibidez, lepo azpiko hezurduraren txalupa forma ikusten ez bazaizu, ez omen zara perfekzioa eskuratzeko gai izango. Egiturazko indarkeriak dira ez baitugu identifikatuko erasotzaile bakarra. Indarkeria hauek denek batera dihardute, etengabe itogarria den presioa sortuz. Egiturazko indarkerien adierazle garbia da Noelia. 2022an taldeko sexu erasoa jasan zuen eta trauma sakona sortu zion. Ondoren, bere buruaz beste egiten saiatu eta bizkarrezur muineko lesio larriak paraplegiko utzi zuen. Eutanasia eskaera egin eta bere aitaren aurkako legezko prozesu luzea bizi izan du aitaren helegitek duintasunez hiltzen uzten ez ziotelako. Aste honetan hil da Estrasburgok arrazoia eman ostean 25 urterekin. Adinez nagusia izan arren, bere aitaren desirak gailendu zaizkio luzaroan indarkeria juridikoa eta familia barrukoa eraginez. Eta nola eragiten die honek sexu eta ugalkortasun eskubideei? Umetokiak kontrolatzen dituenak demografia osoa kontrolatzeaz gain, emakumeak aire libreko kartzeletan izatera derrigortzen ditu. Hego Ameriketako zein Afrikako kideek zioten ez dagoela formaziorako, kontrazepziorako eta haurdunaldiaren jarraipen egokirako baliabiderik eta osasun sistemara iristea, baita fisikoki ere, askorentzat oso zaila izateaz gain, bereziki indigenek eta tribuetako emakumeek jasotzen duten tratua izugarria dela. Indarkeria gineko-obstetrikoa etengabea dela. 12 urtez azpiko neskatila haurdunen tasak izugarriak dira. Guztiak bortxatuak eta gehienak beraien familien baitan, asko 10 urtez azpiko haurrak. Neskatila horiei abortua ukatzeak heriotza arrisku altuan kokatzeaz gain, bizirik ateratzen direnak prekarietate izugarrizko bizitza batera lotzea dakar. Minuturo hiltzen da emakume bat haurdunaldiarekin lotutako zailtasunengatik munduan. No Woman No Cry dokumentalak gordin erakusten du errealitate hau munduan zehar. Afganistan da une honetan emakume haurdunen hilkortasun tasarik altuena duena. Bertako emakumeen 80,4ak depresioa du, 91ak antsietatea eta 49,8ak suizidio ideiak. Sexu indarkeria psikologikoa, derrigorturiko ezkontzak eta tratu txarra etengabeak dira emakume guztientzat han. Erdiak heriotza ideia izateak nahikoa argazki argia uzten digu. Noski, ezingo gara konparatu Afganistango eta Guatemalako emakumeekin, baina zauri berak ditugu. Intersekzionalitateak aldiz, desberdinak dira. Kristina Urbanik adierazi bezala, baina intersekzionalitateak ez ditugu gure identitatearen parte jo behar, aldatuz doazelako. Ildo beretik, Anita Itxaikotok zaurgarri garela esateari utzi eta zaurituak garela azpimarratu zuen. Identitatean zaurgarri etiketa lotuz gero aurrera egitea zailtzen delako, eta zaurgarritasuna estatikoa ez delako. Vulnerable argazkilaritza proiektu artistikoa Silvia Martek azpimarratu du, arteak jendartean iruditerian etengabeko eragite potentziala daukala. Indarkeria obstetrikoa bizi izan duten emakumeen historia bildu eta erretratu bidez jasotzen du. Gasteizen izan zen iaz eta laster erakusketa Donostiara ekartzea espero dugu. Sexu eta ugalkortasun eskubidez ari garenean, Guatemalan, Ginean edo Euskal Herrian oinarrizko osasunaz ari gara. Gure gorputza eta garapen prozesuen inguruko ezagutza izateaz, transmisioaz eta autoezagutzaz. Noiz begiratu zenion azkenekoz, zure aluari ispilu baten laguntzaz, inoiz egin baldin baduzu behintzat. Noiz ezagutzen duten neskatilek klitoria? Zergatik ari dira oraindik emakumeak orgasmoak antzezten? Eta zu? Zenbatero egiten dituzu sexu bidezko transmisioen gaixotasunen inguruko probak? Oinarrizko baliabide egokiak izateaz ere ez gara ari. Normaltasunari iskin egiten dioten gauzak garaiz detektatzeko eta tratatzeko baliabideez. Behar beste kontsulta egin ahal izateaz eta indarkeria gineko-obstetrikoaren beldurrik ez izateaz kuleroak kendu aurretik ere. Plazerrerako eskubideaz ari gara. Gure sexualitatea libreki esploratu eta gozatzeaz. Desirak agindu dezan baimentzeaz eta autodefentsatik apur bat urrundu eta plazerretik bizi ahal izateaz. Horretarako, gizon ez hain maiteok, arren, bi pausotxo atzera orain. Sustatu ditzagun desiratik eta plazerretik harremantzeko bideak, eta ez dezagula beldurrik sentitu zuotako baten etxera goazenean edo kalean gabiltzanean. Eta batez ere, sexu eta ugalkortasun eskubideez ari garenean, erabakitzeko eskubideaz ari gara. Norekin eta nola harremandu. Amatasuna baita eskubide hauetan transbertsalki gurutzatzen den zeharlerro nagusia. Ezin badugu erabaki ama ez izatea, ezin dugu libreki erabaki ama izatea ere. Eta aitortu dezagun, behingoz eta ozen. Ama jendarte honetan izatea oso zaila den eguneroko maratoia dela. Erromantizatu gabe, izugarrizko marroi bat. Eta erabaki ahal izatea, soil-soilik bermatuko dugu formazioa, autoezagutza, plazerra eta harreman askeak emakume guztion eskuetan edo aluetan bermatzen ditugunean. Plazerretik bizitzea lortzea helburutzat hartuta. Bitartean, odolusten ari gara sistemaren mesedetan. Anemiarekin garrasiak ez baitira hain ozenak eta sistemak itxu, mutu eta gor nahi gaituelako. Badakizue zein ez zen etorri jardunaldietara? Gizonak. Eta larria da, gizonek sexu eta ugalkortasunan kontzientzia eta formaziorik ez badute jasotzen, alferrik izango dugulako bidea. Naia Alkorta Alezgarai, eskerrik asko. Zuei. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eren sugeren itzala, Santa Grazitikan, zarra gaztelura, eta Errigoraren auzolan ere. 5 minutu eguerdiko hamabietarako entzuleok, Naia Alkorta gurekin geratuko da. Konfirma dezazuen, gai serio eta hausnarketa gordin bezain beharrezkoetatik haratago, beste gaietaz ere egon daitekeela gurekin, eta tira, ba, Korrikaren kantu honekin azken minutu hauetan jarriko gara pixka bat Korrikara begira. Ez dakit ze iritzi daukazuen bideomemeen inguruan. Erorikoen bideo horiekin, ondo edo gaizki? Ni oso pozik nago. Nere egun hauetako reality show gustokoena da Korrikako zuzenekoa. Eta gero TikToken sartzen naizenean eta ikusten dudanean, gainera zenbatuta daude. 39. erorikoa, 33garrena, eta poztu egiten naiz, ze badakit, eta beste elkarrizketa batean entzun diot TikTokeko kontu horren jabeari, larriak ez direnak igotzen dituela. Ja. Orduan, beraz, barre egin dezakezu, Bai, lasai asko, ez? Hala, baina nik zalantza daukat. Larria ez du igotzen, baina zenbakia saltatu egiten da. Alegia, zuetan ere artean erortzen bada Oihana larri, zu zara 23 eta ni naiz 25. Ai, ba ez dakit. Uste dut gai garrantzitsua dela. Ze simbolikoki horrek bere garrantzia dauka. Hori ez dakit ala den. Sartu naiz orain zuzenekoa ikustera eta pentsatu dut, ui, ze arraro dagoen Korrikako furgoneta, eta ez da furgoneta, da anbulantzia badabilela Korrikakoen atzetik, ez dakit zerbait gertatu den edo besterik gabe, ba, errepidean topo egin duten, baina hantxe Bai, egia. Korrikak atzetik anbulantzia du gaizu. Agian beharrezkoa izango da. Baina, erorikoi, eta Iñigo zuk aipatzen zenituen gauza, ba, hauen inguruan, ba, nik uste dut umore hori ere beharrezkoa dela, horrelako ekimen batean denak ezin du izan, ai, ze hunkigarria lekukoa, atarratzetik Bilbora, eske mezua dago barruan eta euskaldunak gea munduko onenak. Ba, ezin du denak horrela izan, izan behar du pixka bat, amona eroi da. Pixkat behar da. Ai, amona gaixo, amona ez, jende gaztea eroi dadila, amona ez, puntuz. Iñigo, denak. Etxeko txikienak, etxeko helduenak, erorikoak ere. Korrika bezala erorikoak ere denentzat dira, Dena, ez da? inklusiboa. Gora, nola beste. Naia, Alkorta, zuk korri egin duzu egun hauetan? Gutxi, ez nago korrika egiteko moduan. Ja, erortzeko igual gehiago zaude. Bai, eta bazen gure estrategia komunikatiboaren parte, ea zein botako zen lurrera eskola txikien festa ikuste din, baina bueno, pankarta atera genuen eta dena ondo. Beraz, bilatu zenuten alternatiba ez mingarri bat. Bai, bai. Eta duina, nolabait. Bueno, gutxi gora behera. Eta gauza bat dago hemen, ez dakigu korrika egiten. Esan didate Eta ze pentsatzen lotxa. Esan didate pentsatzen ari direla, eskoletan eta tutorialak edo egitea, ze jendea bata bestearen gainean botatzen da, ez ditu errespetatzen. Goiuri, entsaiatzen da. Osea, bueno, bueno. Haurrekin edo Haur batzuk, eskola batzuek entsaiatzen dute. Jo, bai, esan diate hori, ba, Claro, bai, bai. pentsatzen ari, ez dakit, hitzaldiak eman behar direla, eta pentsatu dut baino. Hala ere uste dut, korrikan beste esparru batzutan bezalaxe, arazo nagusia gazte testosteronikoak direla. Oh, sorpresa. Ja, ba, ara? Bai. Guau, tenedorea sukaldean azaldu da. Epa! Bai, aurrekoan, jabetu nintzen, arazoa hortxe daukagula. Bai. Nik badaukat bideo bat prest. Ui, hemen beti, hementxe, beti prest, bai, egia da. Eta zer iruditzen zaizue, orokorrean korrikan, entzuten dugu, ba, ez dakit nongo eskola txikiak erosi duela kilometroa, edo, Bueno, erdiaren erdia. Bueno, hori, kilometro baten erdiaren erdia, edo, baino ez dakit, orain ikusten ari naiz, Ulma kooperatibak, erosi duela, edo Otxandioko udalak. Ez dakit ikusi duzuen, aurten familia asko eta kuadrilla asko iruditu zaizkit, ba, ez dakit, Maritorena Iñigoren kuadrilla, horrelakoak ere ikusi ditut. Eta despedidak, eta ezkontzak, Eta ezkontzak, bai, bai. Uste duzuen modan jartzen ari dela? Bueno, uste dut jartzen ari dela hori ukaezina dela, ez, gertatzen ari da. Kontatu zigun gure lankide berria den Noak, orain ez dut gogoan zeinek eta nola, baino amonari edo aitonari oparitu ziotela, Kilometro. Ah, bai. kilometro Bere bat. lagunen batek, bai. Bai, edo aitari edo amari, ez dakit, ja. Familiako kide bati kilometroa oparitu ziotela eta polita iruditu zitzaidan. Bai, begira, opari polita. Bonboia baino osasuntsuagoa. Bai. Ba, begira, bai. Ez Egia bazara erortzen. Eta bidean saihets pare bat eusten. Ikusi nuen bikote bat, bueno, ezkontzera doazela eta agertu ziren, ba, txuriz jantzita berak, gizona trajez jantzita, eta oso polita iruditu zitzaidan, Ni naizela oso ñoña horrelako, Hurrengorako badakigu zer, oparitu. Bai. Ze guapo zaude, mozorroik gabe, tartaldek esan dezala. Entzuleok eguerdiko 12ak ditugu eta gure esan behar dizuegu, baina tira informazioaren txanda izango da oraintxe hementxe Naiz Irratian, eta gu astelehenen izango gara ondo bidean behintzat bueltan, zuekin, kafea hartzeko. Ni konturatzen ari naiz goizeko 10etatik 12etara, gero eta ahots gutxiago daukadala, eh? Pixkat maldan bera, eh? Bueno, tita asteburua hortxe daukazu Bai, deskantzatzeko gaur kontzertua ez daukagunez, ba. Hori da, ez? Ai, ama. Ai, gaixoa. Ja nire ez nuen jakin hobeto egiten. Oihana Maritorena datorren astean ez, aste santua daukagu, hurrengora arte. Bai. Nahi Alkortales garai, ba nahi duzun arte. Oraindik egin behar duzu buelta senatuan izandako agerraldi historiko esango dugu horretaz hitz egiteko. Zirkoa. Zirkoa. Goiuri Zaizarandia, estrenen arte. Eu! Entzuleok bagoaz, zaindu asko, aio! Horregatik jartze gaituen. Keep calm and bigarren kafea.